Ibilgailo Euskal Herrian bizi den nerabea da. Egoera txarrean egongo denez, bere gurasoek etxetik joatea egokia iruditzen zaiela esango die. Euskal Herrian baino beto biziko delako. Ameriketara joatea pentsatuko du eta bere lagunari ideia proposatuko dio. Frantzian, Saint-Ekaterin izena duen itsasontzi bat hartuko dute. Itsasontzian lagun batzuk egingo dituzte eta hiri esker arazo batzuei aurre egingo diete. Eta New Orleansera itxistea lortuko dute. New Orleansera iristean, hotel batean borroka batean sartuko dira, eta bilagun berri egingo dituzte. Lagun hauek esklabak dira, eta beraiek libre uzteko handik eramatea adostuko dute. Louisianara joatea pentsatuko dute. Louisianan libre utziko dituzte, baina arazo batzuei aurre egin beharko diete lehendabizi. Arazoi aurre egin ondoren beraien lagunak agurtuko dituzte. Pertsonaiek beraien bideia jarraituko dute. Hemat egoerari aurre egin beharko diete. Zer gertatuko da? Nola bukatuko da novela?